Urola Kostako egoera energetikoan inguruan esan daiteke iaia 60% energia gastuana garraio ekite duela. Beste zati guztia, etxe bizitzak, industriak, zerbitzua eta Europako ildoai jarraitu behar baldin baiu, hori jeisten joan behar dugu. Garraio guzti horiek elektrifikatuta ere energia kontsumo oso handia izango litzakela eta beste ikuspuntu aurrerako gehiago bat eduki beharko gendukela, batez ere energia kontsumoa jeistian ez efizientzia aldetik bakarrik, baizik eta igual gutxi jo behar izaten eta gutxi erabiltzen baita ere. Bi 2021 urtean Urola Kosta Udal Elkarteak energia plan bat intzun, 2021-2026 bitartekoa, eta hor agertze dira urte guzti hauetan egin beharko ekintza eta lanketa guzti horiek. Egia esan, plan importantia da bertan agertzealako nola garatu behar daun eskualdia, alde batetik gas isurketak murrizteko, baita ere eraginkortasun energetikoan hobetzeko, edota energia berriztagarrien inplantazioa sustatzeko. Aurten adibidez, energia mahai publiko-pribatua martxan jarri dugu eta lehen urtean nintzen baita ere pobrezia energetikoan azterketa. Eta azkenengo pausua izan da, orain jarri berri dugun web orria, dela energia gune bat, enpresai zuzendua dagoena energia alorrian. Badakigu energian gaia oso gai aldakorra dela azken urteetan eta azkenengo urteetan batez ere esponentzialki garrantzia hartu duen gai bat izan da eta orduan bertan barne biltze dira egunerokotasunean edonork ikusi ezin dituzkegun gai asko. Besteak beste, mugikortasun jasangarrian inguruko ideiak zein beste hainbat eskaintza, klima aldaketaren inguruan, edota berotegi efektua murrizteko egin ditazkegun ekimen desberdinak. Web orria martxan jarri dugula, eskaera egiten diegu enpresai bertara sartzeko eta kontsulta dezatela lasai asko nahi duten guztia. Eta dudak izan ezkeo guri kontsultatzeko zuzenean baita ere. Aurrenengo gai garrantzitsu bezala da Zumaiko oinarrizko lanbide heziketan soldadura zentruan plaka fotovoltaikoa jarriko ditugula autokontsumorako eta beraz energia kontsumoa murriztuko dugula. Baina hortik aparte, hainbeste energi berdeun edo ez, nola bizi berdeun hemendik aurrea eta kontsumo honen eraginkortasuna zaratago hainbeste kontsumo behar dugun edo ez. Hori guztiakin, espero dugu datozen urtetan egoera hobetzen jutia, gutxienez murrizten jute baldin bagea, gustuak gatuko nitzakeni.